Bueno, hau ariketa nahiko erreza da, baina errepasatzeko balio du. Kalzio fluoruaren disolbagarritasun biderkadura da emoten dan datua. Kalzio fluoruroaren disolbagarritasun biderkadura 25 gradu zentigradotan, hau da, beraz, KS da ezaguna. KS ezagutzen dugu dela 4,0 bideramar berminus 11. Kalkula ezazu disoluzio asearen disolbagarritasun molarra. Eskatzen dabe beraz, disolbagarritasun molarra. Molarra nahi dago esan, adierazi behar dugula mol litrokotan. Zebadakizue disolbagarritasuna gramo litrotan, ero gramo mililitrotan bebai adierazten dela batzutan. Hemen, eskatzen dabena da S hori, baina era komenigarri horretan, ze askotan esaten dugu, komeni dela eukitzi adierazitza mol litrotan, zergaitik ZKS-en horrela sartu behar dugu, mol litroko. Bueno, orduan helengo idatziko dugu, betiko moduan, beti esaten duguna, da idatzi behar dugula disolbagarritasun oreka. Gatzaren disolbagarritasun oreka. Kaltzio fluoruroarena, kaltzio fluoruroa orekan aurkitzen da disolbatutako gatzarekin, hau da, oreka bat dago, disolbatuta dagoen eta disolbatu barik dagoen gatzaren artean, kaltzio eta fluoruro. Kontuan izan, balentzia, fluoruroaren balentzia -1, uretan, baina 2 fluoruro ipini behar dugu. Bueno, barduan hortik, ondorioztatzen duguna da, beti, KS da, orain goian idatzi dugun orekaren konstantea. Kaltzio, uretan dagoen kontzentrazio maksimoa eta fluoruroaren uretan dagoen kontzentrazio maksimoa berbi eginda biderkatzen badoguz, lortzen dugu KS. Orduan, disolbagarritasuna eskatzen denean, lehenko igual ipiniko dugu zer dan disolbagarritasuna. Definizio moduan, disolbagarritasuna gatzonena da kaltzio fluoruro disolbatuaren kontzentrazio maksimoa. Uretan egon daiteken kaltzio fluoruroaren kontzentrazio maksimoa. Eta hortik, beti zabaltzen dugu hau, esateko, kaltzio katioiaren kontzentrazio maksimoa uretan, hau da, kaltzioaren disolbagarritasuna, izango zen gatzaren disolbagarritasun bera. Zergaitik, hemen bat eduki dugulako. Baina fluoruroarena izango da, fluoruroaren disolbagarritasun izango da 2 aldiz S. Zergaitik, hemen 2 bat jarri dugulako. Orduan, KS-ek hartzen duen adierazpena izango da kaltzioaren kontzentrazio maksimo hori S bider fluoruroarena 2S ber 2. Hemen bai jarri behar dugu berretzaileak, baina ez aurretik beste inun bez. Bakarrik oreka konstantea ipintzen dugunia. 2 ber 2 lau eta S berriru geratzen da. Orduan, orain, pentsako dugu, zein da gure galdera? S ero KS. Bariketa honetan, emon dabe KS. KS izan da disolbagarritasun biderkadura izan da gure datua. Eta S da gure S ezaguna. Beraz, S askatzeko, S berriru askatzen dugu KS zati lau moduan, eta S da 3 erro KS zati lau. Beraz, 3 erro KS-ren balioa ordezkatuta 4,0 bideramar berminus 11 zati lau. Eta mesedez egin eragiketa hau kalkulagailuarekin. Egiaztatu ondo egiten duzula kalkulagailuan. 2,15 bideramar berminus lau. Eta disolbagarritasuna delez, kontzentrazio bat da. Eta unitateak, mol litroko. KS-tik ataraten dugun disolbagarritasuna, S
beti izango da mol litroko.